bezala, ba, San Bizenteko jaietan pintxadaztaketa prestatzen dugu. Pintxadaztaketa hau egiten dugu AEK, Berbalagun talde eta Sasiburuen artean, eta helburu argi dago, Arakaldoko eta bide batez San Bizenteko euskaldunak elkartzea eta pintxo eta bari ba, edari baten inguruan basola zaldia egiteko unetxo bat eukin. Hori da helburu nagusiena. Segurazki urtean zehar gauza asko egiten ditugu eta hau horren adibidea besterik ez da. Aurten gure helburetako bat da jauzi bat ematea. Hau da, badara matzagu urte batzuk ekimen asko prestatzen, baina pentsatzen dugu, une honetan badaudela baliabideak Barakaldon urrats hori emateko eta pentsatzen ari gara zein den biderik egokena egiteko. Urratsa argi dago, gero eta euskaldun gehiago trinkotzen ari gara eta horrekin lortzen duguna azkenean da euskal komunitate bat, euskal komunitate handiagoa lortzea. Eta hori da eman behar dugun urratsa. Barakaldon hitzetatik ekintzetara pasatzea eta benetan euskara kalean entzutea nun nahi. Guztion artean hausnarketak egin ditugu eta orain hausnarketa horiek martxan jartzeko momentua heldu da eta nire ustez iritzi interesgarria daukagu instituzioetatik egiten ari den lanarekin. Euskara departamentuak bere bitartekoak jarri ditu. Bueno, une honetan bada momentua bitarteko horiek ondo aprobetzatzeko eta hemetik aurrera horriekin beharko diogu. Bitartekoak alik eta hoberen aprobetzatzea eta alik eta ekintza gehien egitea. Urrengo astean, 31an, pintxoak prestatzeko ikastarotxo bat antolatu du Berbalagun taldeak. Orduan, ba, bueno, ekintzaz ekintza goaz, eta otsailaren inguruan joga inguruan sarrera ikastaro bat prestatu dugu, eta nola ez, badator korrika apirilan, eta martxo izango da hori prestatzeko momenturik egokiena. Saltar la pasión quemando varias neuronas, solo que